Esker nazionala, Iliada garai postmodernoetan. Badakizue, lurralde esparru ezberdinetako erakundeak gomendatzen ditugula, zuei laguntza emateko, nolabait kokatzen hasteko aukera berrien aurrean. Guretzat funtsezko kontua da, badakizue, hiru funtsezko baldintzak betetzea, garaia hauei aurre egiteko behar den moduan. Eta hiru baldintza horiek dire, bata, posmokapitalismoaren erronka soziokulturalei aurre egiteko orduan ondo kokatuta egotea, hau da, aurre egitea posmokapitalismoaren korrontei, bigarrena, neoliberalismoari benetan aurre egitea, eta hirugarrena, esparru geopolitikoan argi kokatzea herrialdez gainerakor edo emergenteak eta mendebaldeko korporazioen artean dagoen talka horretan, hau da, argi eta garbi eredu emergentearen alde kokatzea. Kasu honetan, Esker Nazionalaren testu berri bat, komentau edo irakurriko dugu. Iliada garai postmodernoetan. Iliada garai postmodernoetan, jainkoek oraindik ere irabazten dutenean. Aurtengo gabonetan, Iliadaren irakurketan murgildu nintzen. Bere edertasun literarioa zaratago, gehien unkitu ninduena bere mezuaren gordintasuna izan zen. Bitalde aurrez aurre, biak ere bere zergatiaren justiziaz sinetzirik, biak egiatan sekula erabat berena izatera iristen ezaien loria batengatik hilarte borrokan. Akiles eta Hektor, heroi tragikoak borrokan ari dira, naiz eta benetako partida jainkoek jokatzen duten. Jainko guratzu eta boteretsu horiek, beren interesen eta nahien arabera erabakitzen dute gerra. Hilkorrak hil egiten dira, hiriak zutan daude, baina Olinpoak bere horretan dirau ikuskizunaz gozatzen. Ez alda hau akaso gure borroka politiko garaikideen ispiloa, troiarrak akeoen aurka, konservadoreak aurrerakoien aurka, fasisten aurka komunistak, denak harrapatuta esnak, Esker Nazionalak, gizarte anestesia gisa salatzen duen logika postmodernoan, etiketen, nortasunen eta ikurren inguruko eztabaida maigabeak, arazo materialak, lurra, lana, etxebizitza, subiranotasuna, aberastasunaren banaketa zuzena, elkarrizketaren erdigunetik desagertzen diren bitartean. Troian bezala, egunero ikusten dugu itxuraz bi alderdi antagoniko daudela, baina funtzean oinarri bera dutela. Biek dihardute gure garaiko benetako jainkoek, korporazioek eta oligarkia globalek ezarritako esparruaren barruan, alderdi bakarra deritzona. Zeus eta Hera, Apolo eta Atenea, Soros eta Epstein dira gurekin peoi bezala jokatzen dutenak. Alderdi bati edo besteari mesede eginez beren interesen arabera. Atzo, giza elkarte kontzientzia desaktibatzeko diskurso aurrerakoiak sustatzen zituzten bitartean, bihar erreakzio monstrua elikatuko dute, polarizazioak errentagarria izaten jarrai desan bermatzeko. Gure ikuspuntutik, gizarte ingeniaritza honek, gizartea fikziozko muturren artean zatituta ikustea bilatzen du. Olinpoko botere ekonomikoa zalantzan jarri gabe jarraitzen duen bitartean. Gerra kultural postmodernoak, nortasun zatikatuarekiko obsesioarekin, polisen sartu diguten Troiako zaldia da. Aingeruen sexuaz eztabaidatzen dugun bitartean, jainkoek ura privatizatzen dute, industria beste herrietara daramate. Gizartean nihilismoa sustatzen dute eta gure gazteak emigraziora zigortzen dituzte. Anestesia postmodernoak ikuskizun bihurtzen du politika, non garrantzitsuena ez den justizia soziala, ez da herri baten buru jabetza ere. Garrantzitsuena hurrengo manifestaldian koloretsuena nok erakusten duen. Jainko modernoek ez dute zeusek bezala tximistari jaurtitzeko beharrik. Aski zaie gure giza elkarteak, komunitateak desegituratzen, langileria pobretzen
eta etorkinak gizarte kontrolerako tresna bihurtzen duten dinamika globalistak indarriz izartzeko. Kontua ez da etorkina diabrutzea, baizik eta bere lurraldetik kanporatu eta eskulan merke bihurtzen duen sistema salatzea, herrien batasun kulturala suntsitzen duen bitartean. Iliadan, heroiak ohoreagatik hiltzen dira. Gaur egun prekarietatea jota hiltzen dira. Izan ere, garaian bezala, borrokalariek sistema zalantzan jartzen ez dutenez, tragedia betikotu egiten da. Eta aurkakoa egin behar dugu. Bizitza burujabearen aldeko borroka berreskuratu behar dugu arlo materialean, metafisikoan, kulturalean, ekonomikoan eta lurraren eta hizkuntzaren aldeko borrokan. Izan ere, burujabetzarik gabe ez dago emantzipazio sozialik, eta emantzipazio sozialik gabe ez dago justiziarik, ez da askatasunik ere. Iliadak erakusten digu gerra ez dutela heroiek irabazten, jainkoek baizik. Gaur egun, progre eta fatza etiketadunen arteko borroka iruzur baliagarria da txotxongiloen makilak eskuetan dituztenentzat. Amaiera aldatu nahi badugu, Troiagatik borrokatzeari utzi eta Olinpoa zalantzan jartzen hasi behar du. Oinarri hauek gabe ez dago ondorengorik. Hauek gabe gure historia Troiakoa bezala amaituko baita, hondamenean, jainkoek gure errautzen gainean topa egiten duten bitartean. Eta Iliadaren ondoren, hemen da Odisea, etxerako itzulera, funtsezkoarekin berriro topo egiteko frogaz betetako bidaia luzea. Horixe da esnak, esker nazionalak, marrazten duen hortzi muga. Gerra kulturales eta anestesia postmodernoaz, hamarkadak igaro ondoren, geure bideari ekingo diogu, geure sustraietara, aberrira, lurrera eta hizkuntzara. Kendu ziguten burujabetza berreskuratuz. Kontua ez da itzultzea bakarrik, baizik eta berrera ikitzea. Giza elkarteak, justizia soziala eta burujabetza ekonomikoa berreskuratzea. Oinarritik, kaleetan eta auzoetan, eta baita goitik ere, herriari eta ez ordea merkatuko jainkoi zerbitzatu behar dioten erakundetan. Guztion bidaia da, uniformizatzen gaituen globalismoa eraistea, herrie egin geintuen memoria eta balioak berreskuratzea, eta zatikatzen gaituen ingenieritza sozialari aurre egitea eskatzen duen Odisea. Jatorrira itzultzea ez da nostalgia, gure historia Troiakoa bezala esamaitzeko baldintza da. Gure historia Itakakoa bezala bukatu behar du, bere patuaren jabe den herri baten bezalakoa. Ondo izan.